Otsaileko eguzkiari txoro eguzkia esaten diote, baina gu pozike, orain, asteburuko agenda kontatuko dizuet. Asteburu osoan zehar Urduñako alondegiak, emakumeak aberria eginez erakusketa, eta Orozkoko gaztetxokoan aurrentzako jarduerak dituzue. Larun batean, Goikogan hemendi taldearen irteera, Erlora. Urduñan, Antxo eta Pantxa paiasoak. Lujaondon, Bokabitz ikuskizuna. Amurrioko antzokian Minan antzerkia eta Laudioko Drungorri aretoan Mutant DJ jaialdia. Arrankudiaga Zoion irabazi arte laugarren denboraldiaren estreinaldia. Igandean Urduñan berdin irteera. Arespalditzan igande arratsaldeak familian eta Laudioko faktorian playback liburu aurkezpena eta bertso saio musikatua. Eta noski, info hau zein agenda deialdi guztiak Aiaraldea agenda atalean ikusgai dituzue. Aiaraldeaz eta ekiaz asko gozatu Aiaraldeko sugandila ederrak.